Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara. Antigua auzora, Antigoko pelota txapelketaren 77. edizioan gaude. Oraintxe 15 egun, hasi zen Antigoko txapelketaren atarikoa, 2 egunez eskaini genituen partiduak, aste artez eta aste azkenez. Joan den astean egin zen txapelketaren aurkezpena eta ja gaur txapelketari ofizialki ekingo zaio. Hemendik minutu gutxira, hemendik 5-6 minutura. Eta badakizu txapelketak abuztuko astearte guztiak 4. Abuztuko asteazken guztiak 4. Eta abuztuko azken larunbata 9 egun beraz hemen izango gaituzuela eta partidu guztiak gaur bezalaxe zuzenen eskainiko ditugula. Lehenengo partiduko pelotariak berotzen, Gerriko Gorriz asko dakiten 2 pelotari, Etxeberria eta Leonet, biak Oiartzundarrak, geroxiago aurkeztuko ditugu, Gerriko Urdinez, Zestau eta Garaino, gero elite mailako partida izango dugu, Igo eta Balerdi Gerriko Gorriz, eta Gerriko Urdinez, ustekabekoa, sorpresa. Lehen egunen atarikoan, Eki Irribarriak eta Bernaolak Aingeruk lortu zuten ligan parte hartzeko txartela, baina Irribarriaren azken orduko baja zeinek hartuko, eta atarikoan aritu zen Lizeaga. Beraz, bigarren partiduan, Igo eta Balerdi, Lizeaga eta Bernaola izango dituzuen. Eta beti gertatzen den bezala, naiz Antigoko txapelketako partiduak arratsaldeko 7 hasi, jendea arratsaldeko 6 hasten daia eserrakoetara iristen besteak beste, etorri nahi duen guztiarentzat ez dagoela tokirik. 280 lagun horrokoren bat esartzen dira eta jendean nahiago du lehen eserloko aseguratu. Hau itze beraz gure lehenengo hitzak, hementxe kantxatik, bagoaz gure tokira gaur komentarista lanak egiten, aditu lanak egiten, Iñaki Lizaso izango dugu, pelotaria dena, eta aldi berean Gipuzkoako Pelota Federazioko presidentea dena. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, arratsaldean berriro ere, oraintxe 3 minutu, kantxatik egiten genuen pelota partidunen atarikoa, esanaz 77. edizio hontan, ja txapelketa ofizialki gaur hasiko dela. Orain 15 2 partiduak atarikoa zirela, prebiak, atarikoa zirela, gaur ez ja, gaur bete-betean txapelketan sartuko gara, eta azken orduko aldaketa horrekin. Lizeaga hartuko duela Eki Irribarriaren tokia, eta Lizeaga jokatuko duela elite mailan Bernaolarekin batera. Eta esaten izuen baidare gaur gurekin hemen aditu lanak egiten, pelotaria eta aldi berean Gipuzkoako Pelota Federazioko presidentea duguna. Iñaki Lizaso, arratsaldeon. Bai, kaixo, arratsaldeon. Eta justu oraintxe urtebete, hemen elkarrekin orduan berriketan, eta horrelatzen genuen, aurten, larun batean dira gainera ofizialki 100 urte betetzen ditu Gipuzkoako Pelota Federazioak, eta orduan basetan zenidan, zirriborro baten zertzerukaten buruan, 100 urte horrena ospatzeko, eta hogin artean, Ordiziko erremienta eguna, Segurako pilota historian, Donostian errebotekoa, gauz asko egin dituzue, eskupilotaren eguna atan ere bai, gauz asko zen dituzten, orainik ere bai dituzu egiteko, egindakoetaz zer esan behar duzu, Iñaki? Bueno, egia esan erantzun osona eukidula, lanketa ondila eukideu, bai, hori dena gauzatzeko laguntza bilatzen egon behar izan dudalako, bai ekonomikoa, bai giza laguntza, eta bueno, Gipuzko kluben parte hartzeare ezinbestekoa izan da. Eta bueno, oso pozik, esan dituzun ekintzetaz aparte, karta sorta eder bat ere atea genuen, Euskal pilota jokoen, motiboekin Dani Karbaiok egindakoa, eta bueno, arrakasta izugarri eukiduna, eta gero, hoxe,
Azpeiti eta zestoan emakumeari asteburu bat eskaini zitzaion, errebote partia historiko bat izan duen hemen Donostiko Alderdi Ederren, erramintari eman zitzaion protagonismoa ordizin, pelota egun bat oso potentea ere antolatu genuen Donostian hemen, gero Atanon pelota jaialdi batean profesionalen partida. Umez betetzen duten, Gipuzkoako guztia pozik. Oso ume pilo bat, ezagitzen bat pelotari bildu zian, baina egia esan, argazki izugarria izan zen. Larreun nikora zaten zen egun hortan. Baina uste, bosten bat lagun, bosten bat ume egon ziela, ez da, azkenean hori da, ez da, azkenean hori nahi genuen, eta hori islatu ez, hori dalako irudia, ez da, osea, pelota eskoletako, aurrak bertan egoten nahi genuen, beraintzako egun bat eskaini, eta hori eta hortan gabiltza, eta hori indikan azkeneko ostiko gatzezkigu, liburu eder bat, Ungarren urtorneko liburua aurkeztuko dugulako udazkenean, eta gero pelota jaialdi bat ere, urte hurrenaren pelota jaialdi ez da, hori ere eskaini nahi dugu. Bueno, hori zen ditzun, larun batean metatzen dira ofizialki egun urteak, Ungarren urtorren larun batean da, aldi berean, pena txiki bat erekiko duzu, Gipuzkoako hiriburuan festa zera orduan tokatzen dela, ez da? Zerbait egiteko? Bai, hori da, tokatzen da hain zuzen Donostiako txupinarekin eta bi ekintzak bat egiten zuten, lehen asmoa gainatan hirugarrenean egiten zen pelota jaialdia eta atzeratu egin dugu. Bueno, zurekin gauza asko gomendatzeko, batetik Gipuzkoako Federazioaren urte hurrena, noski, garrantzitsuna gaurko bi partidua direla, baina baditu zortik ere, Madrilera egindako bidaiatango pelotaleku zahar berrituaren zuen partida jokatzarena, Mallorcara duzuena, kontatuko dituzu, baina orain lehenengo partida hausia aztertu dezagun. Garriko Gorriz ondo zagotzen dituzun bi pelotari, 19 urte dituzte, Oian Etxebarria eta Mikel Leonet, elkarrekin bikota esatuz gazteak izan arren urteak daramatzatenak, Garriko Ordinez ditugunak ondo ezagutzen duzun Joanes Sestao, adunakoa, 1,84 m, eta bere atzelaria, Intza Garaino, Lekunberrikoa, 1,84 cm. Plante ederreko lau mutil, etorkizun ederreko lau mutil, ze partidu espero zuekin? Bueno, oso garbi esan da, behartzanako arduradun naizelarik, Joanes Sestauk irabaztea nahi nukeen partida dau, baina oso zaila paperan gainean, favoritoak gorriak diala uste dut. Naizta baduten materiala urdinek gorriei lanak zail jartzeko eta zergatik ez partida irabazteko. Bosgore jotatik peloterin aurkezpena egiten, epaileak lehenengo egunean bat izan genuen, bigarrenean bi izan genituen, hirugarren egunean 3 ditugu. Konbonduko tegira berain artean. Mikel Txaperena daukagu epaile nagusi, Trantxe nazioarteko maila duen epailea gaur berarekin, baina hementxe daukagu ere, Jon Uria, eserita, pentsatuz, gero igual bigarren partiduan, epaileak aldatuko direla eta honek ere tokirik izango duela. Partidua ematen du, pixka bat, inekin zuzera ditu da, gorriak oso ondo moldatzen dira elkarrekin, partida asko jokatu dituzte elkarrekin. Nik esango nuken niretzat, gorriak ikusten ditu da pixka bat, hobetik xiago jarrita, baina zure ustea zein da. Nik ala ikusten dut, Oiartzuarrak biak, Oian Etxeberria partidu asko jokatzen ohitua dago. Joanes Sestao ere bai, Joanes Sestao beti gora datorren pelotaria da, asentatu dela, azkenean bere agendanik eramaten dut eta partidaz josita dago mutikoa, sasoi ikeragarria dauka eta beria baliatzen baldin badu eta bere gauzak ondo egiten baldin baditu, aukerak ikutza daude. Gertatzen da, Oianek artista da eta Sestauko ezin beharko duzta, nire ustez Oian Etxeberria pasa eta hori ninduen bezala Leonet bilatu eta Leonet nekarazi eta aukera dakanean aurren dukatu. Ahaltzeren gendako tantoa bat eta huts, gogoratuko dugun Leon Castilloak, etxapa, kolore urduina erakutsi digula, eta lehen zake estenekoa,
Joan ez da hori gukitu zaigela eta berak egin du tanto ahorratzean. Ezkerra irez ezin izan du Mikel Leonete pelotari eraman. Ikila era jokatzenen fasea da hau, beraz bikote bakitzak bi partidu dauzka. Bi irabazten duena noski seguru da final erdietan, baina bat irabazten duenak tanteo on batekin ere bai. Eta bi galtzen dituena noski ez dauk inolako aukerarik, eta bat galtzen duena tanteo txarrakin ere horrek ere aukera gutxi. Bueno, bigarren tantoa, Joanes Estauk egindakoa txost, eta tanto, bi eta gutxi nekin. Horrek ere balio du. Eta garrantzitsua, pixkat irabazten hasi eta bost pasi bat tanto ikeman imatuzte, konfiantza hartzeko, garrantzitsua. Estauren sakea, Ezkerrez Leonetek erantzun. Araño. Eskuinez azeretu Leonetek. Garañok Ezkerrez datore jaso. Leonet, kantxa erdian. Gozertik eskuinez. Bolea sartu da Ezauta Etxeberriak erantzun, bolea moztu, ezin jaso Etxeberriak, 3 eta huts. Hau da, partida zera urunena. Eki. Zesta gauzart, hasi da, eta bueno, partidaren hasieran berarik usian itzeteko aukera aukidet, eta bueno, berak badaki aurkariak zentzu dituen, berak ilusio handiz hartu hemen parte hartzea, eta bueno, lan handitzeko intentzioarekin, eta dengo zehazki hasi da. Bida baina esake zabalea. Adunako gaztearen sakea eta intentzio guztiarekin zabalda. Ondo erantzun du Leonel. Ezkerrez etxokan, orain galdu, Zestauk bat eta 3. Gehiagik itxoin dio, eta horre pelota aurreratik behar zuen, ez? Ibidea moztu eta eskolenago sartu da hartzen. Lehenengo tantoko sakea, partiduko azerakoa, urdinei egokitu zaie, pelota berarekin jarritzea erabaki dute inaki. Bai, ez da pelota... Ara, sakearekin txost, 2 eta 3, sakearekin Oien Etxeberriak egindako estuineko tantoa. Ez da pelota bizia ematen dunez, egia esan hundikan errebotera ezia harrimature egin, ezagidan pelota batik edo horrendikan altura eta pelotaka zuzen izutelako. Sotamanoz erantzundako sakeuna Zestauk, atzera Leonetek. Eskuinez Garaño. Etxeberriaren bolea zabalera, bildu Zestauk, Ezkerrez jaso Leonetek. Garañoren pelotaka da, bikaina. Leonetek gozetik aire zeraman. Eskuinez Zestauk, goitik ondo libratu du, errebotera da pelota. Ezkerrez ondo eraman Leonetek, bikaina. Moztu txekoan Zestauk eta tanto. Tanto oso ona, ez da? Lau eta 2, bonito tantoa. Goiak, ozta libratu ditu. Eta harrigarri Leonetek nola eraman duen, ez da? Goi hartzungo kontzertupen da honek ordu asko sortu da ditu eta lantzen bat ezaio. Bueno, eta beste partiduetan komentatzen dugu mozela, ez dakiten nondik ari zeraten partidua jarritzen. Zuetariko asko oporretan, eta badakit beste urtetan izan ditugu, bai Levante aldean, Andaluzian, edo Euskal Herriko edo zintokitan, edo Mendian, edo Itsas Baztarrean, edo baita ere atzerritik gogoratzen ez, urtera ematen Mexikotik eta abarretik jaso ditugula mezuak, mezuren bat bidali nahi baldin badiguzue, eta esan halako tokitan gaude, partida ikusten, gozatzen edo ez, hori beste kontu bada, baina gustora jakiko genuke nondik ari zeraten partidua eta antigoko torneoa jarritzen. Zuen zai gaude, sake atera duz Zestauk, Ezkerrez ono erantzun Leonetek, Ezkerrez Garaño, Oien Etxeberriak, Gitarri pelotakada bikaina atzera, bolea zeraman Garañok, Oien Etxeberriaren beste pelotakada bat, bolea Garañok eraman, Oian aukeran utzi, Leonet, indartzu, hauztu bat goiti libratu. Eta 5 eta 2, eta, bueno, berak ere atzean egin nahi tantoa, baina ez da fin hasi, Pelota sartzeko hasiera dula iruditzen Leonetek, isa konfiantza hartzeko. Zestauren sakea Ezkerrez airez erantzunien Etxeberriak abitzez dator zabalera, aulkiak, bueno, traba gehiagirik ez emateko modua izan du Garaño. Atzera Leonetek, moztu Zestauk, Ezkerrez Etxeberriak, Garaño. Oian Etxeberria txakora, Ezkerrez jaso Zestauk, Oianen bolea, txapagainen ederki, jaso nulola ez zuen berza Zestauk. Leonet, Ezkerrez bikain, dotore, ezkerka dadarra errebote ondora, Ezkerrez eraman Garaño. Moztu zabalda Leonetek. Txokora Zestauk. Ezkerrez Oian Etxeberria txokan moztu, tanto, ederra! Polita, 3 eta 5.
efektuare oso sartu dio, eta zestauko etxeik behar du, ezta? Defentsako lan hortan saiatu Etxeberria ekiditen, bestela olako jokaldi azkarretan oso abila da. 3-5. Sake atera, Sotamano zerantzen da Zestauk, Leonet, Lautarritik, Eskuinez, bostartik gainot, golea zain Etxeberria. Ezker garraino jaso, Zabalera otorpelota, Mikel Leonet, Eskuinez, dikein berriro ere. Eraman garaino. Lautik ezkerrez atzeratu Leonetek. Garaino. Ezkerre Leonet. Biparetakoa, intentzio guztiarekin, ondo ikusten baina ez du baten ireki, eta ez du minik egin. Zestauk atzeratu. Leonetek Lautarritik. Ezkerrez zabarratu nahi, erdien eskura utzi dio Oian Etxeberriari, honek ere ez du asmatu, Zestauren pelotak da atzera, Seitik, gora. Ez zineraban, Leonetek pelota. Neko traketxezta. Zestauk bipar eta indartxu bota dulako, bueno, esku dutzita gero Oian Etxeberriak dejala traketxa egin duta. Zestauk tanto. Zakea joan Zestaurentzat. Atera du erdira Boliaz Oian Etxeberriak erantzun. Zestau aukeran. Ez dakada bikaina indartsu atzera. Boleaz Leonetek, ezin. Zestauren meritoa. Nik uste erdibildurre sartu da eskua, ez da? Erdibildurre sartu Leonetek, eta... Pelotariak atzeena, orantxe aprobetsatu behar du, bainaki izan behar diazu. Madrilen zer modu zibiliztieten, beti jai pelotaleku ederra handia, bikaina, patrimonioa den pilotalekoan, zerrara berezi bat egingo duan jokatzeak, ez da? Ba, egi esan bai. Jaztuta, denbora pasadarako, baina egi esan pilotaleku bertara sartuta horko museo batean sartzen. Bai, eta pelota hotxa galdu egiten zen, eta zauteia bezetatzen. Zein zineten markatu, erasun Urruzola ba? Urruzola, Jonen Urruzola, Iker Urmeneta eta Arkaitz Esnau da. Behartzanako 3 kide ginen eta Urmeneta eplekoa. Eta bai, baina 4 lagun, eta sorte hori eki genu, eta gozatu egin esan. Errepikatzeko moduko esperientzia, baina hori ja ez dago ez duen esku eta hain esku ere... Jokatu dituzte gerora partidu batzu, eta nik uste ingo diala. Gertatzen dela, zailtasuna bastik ez dituztela bertako Madrileko federaziokoek ez zailtasuna dituzte, gauzak nahi bezain beste antolatzeko. Eta tantaka, horreko guztiak dituzte, fronterisarekin, eta bertako pelotariak ere jokatu dute Birmeño goiotan, eta orain gozmintzat gauza berezirik egiteko aukerarik ezakatu. Zestauren biparetakoa, tanto jokoan, 7-3, harrapatu Etxeberriak, berriro Zabalera, Oian Etxeberria jaso. Zestau hori da hemen agintzen, ezkerrez moztu Zabalera ere, Sotamanoz biparetako batekin erantzun Oian Etxeberriak, txapa gainean moztu, Zestau eta dantza ederra, Zestau oso partidu txuku nahi nahi da. Osaga beberetan adunakoa eta haze tanto ederra egin duen. Bai, esan... 8-3. Urdinak egindako 8 tontotatik ineki, 6 Zestauk egindakoak. Bai, partidu hasieran esan diot, partida irabazten duela gutxina galtzen duena, baina gehien egiten duenak ere, hola asko aldin badiare, bali dute. Atxeen gutxi dago hemen, eta berehala pelotariak lanera, eta juistu erantzun du Zestauk pelota hori, Oian Etxeberriak txoste egin du, ezkerra irez eraman Garainer Zabalera, Etxeberriak jaso Zestauk, ezkerrez Leonetek eraman, Zestauk bitik atzeratu. Boleaz Oian Etxeberriak, ez du ondoko. Zestauk ezkerrez Zabalera moztu, barruan da eta tanto ederra. 9-3. Oso ondo ari bukatzen ez da, oinere besotakoan. Zalantza gutxiko tanto bainaki, badazpada errepikapena ikusiko dugu. Bote batean, nire ustez, bolea. Bai, eta gero arrastoaren barruan ondo errenditu da pelota. Bai, edago. Baina kantxa erdintzen kokatuta eta beso erditakoan oso ondo zabaldu. 9-3. Momentuz ez dakigu nontzat ustekabekoa. Zestauk ezkerrez. Arro eta atzean, Oian Etxeberria atzeraka doa korrika, 6-tik eraman, aurlari Leonet, Zabalean utzi Zestauk, paso Leonetek,
Boleaz Garañok eraman, ja gorria bakoitza bere tokian, Etxeberriak txapagainean moztu, Txokotik jaso zestau, Txokorra berriro Oianek, Iparetako batekin zestau gerantzun, jaso Oian Etxeberriak atzeratu zestau, hau da ritmoa, Boleaz, Leonetek eraman, zestau aukerako pelota, indartzu atzeratu berriro, Zeitik ezkerrez Leonetek eraman, zestau gutzi, Garañoren pelotaka da, ezkerrez airez eraman Leonetek, zestau Txokora, Oian Etxeberriak, Kuadroterritik jaso atzeratu, Boleaz ez zabalda Garañok, Txokoan moztu Leonetek eta tanto. Polita tanto Añaki. Bai, mugitua, bizia, erritmo handikoa. Lauta bederatzi. Eta Leonetek ere arriskoa dauka, ez da gaine guzea zaio. Naurrian aukera dakaino jokalde botatzea. Eta ondo bota du. Ritmo biziarekin joko dago tantoa. Gaztiak badu, ritmo. Eta oso partidu politiko zen egea, Azkenean egindakoak dira tanto gehienak eta hoxe nahi du. Bueno, eta esaten zenidan, atorren astean, hori juntan mintzan, Mallorca alderare bazoaztela. Bai, hane ondela bi urte. Erotan jokatzera. Bai, pelotan jokatzera. Ez zeinik zu bez, soportan ez azperetan jokatzen dute. Bai, porrak ere baditu guan barru, baina hartuko ditu, baina bai, oindela bi urte bertan izan ginean, han bada pilotaleku bat, ja 35 urte dituna, gaina sari bat ere eman diote berreskuratu nari, badalako pilotaleko sobertzuak zineun, eta orduan, oindela bi urte oinatzen dutxea tartean konginean area jokatzea, eta pasadan urtean berriz izan ziren, Mikel Goñi tartean, eta emozionetu zaitu tantoa gai, pena. Leonetek aldo, tanto polita ikusten ere ginen da. Bai, begira gortxe bat dizuzezkit, eta hori esaten egin itzena. Oinatzek betxare gontzen lan, oinatzeken koilarren gontzen ginen, ez da? Oinatzen koilarrera, baina... Hor, nomaiten ebiliz zinen mitzen. Bai, oinatzen batzen, ja egin ditio batzuk. Baina bai, oin gontan Mallorcara, Mikel Goñi tartean, Uruzola, eta beste... Katalunia ordezkatu zare beste bi pelotari, eta txapelketa azkarra jokatuko da. Bertako lau Mallorcako pelotariek jokatuko dute lagun arteko bate baitzen. Euskatan ere... Zer pelotako zer egin, Iñaki? Kosoakin, gure tankerakin. Izan ere, guk mianetik, horrela afizio pixka bat ere berpizten hasi da, eta halako kluba sortu dute fronteian bertan, eta Mallorcako Eskupilota Federazioare sortzekotan ari dira batzuk, eta azkenean erakustaldi bat ingo dute, lagun arteko bat, eta gero guk finalerdi eta finalak bi egunetan, 12 eta 13an, bertako herriko jaiak diela probestu. Pelota zuzatzeko egiten den guztia noski ondo dago. Bai, eta Jaguar Arrasate ere bezandelarik botio benetan izango dela, eta izango da. Berare, pelotari izan dakoak oso pelota zalea gainera. Bai, eta antxe izango da, bere presentzia izango da, botillero lanak egingo diturare esan du. Beitu ze ondo. Bai, eta antxe, saltxan, ezta, guri hoxo guztai zaigu, pelota jokatzea, laguntzea, eta segite da. Bueno, también bien bitartean, zeratik nagusi ditugula urdinak, Joanes Zestau eta Intza Garaño, 11 eta 4 irabazten ari dira. Zestau kinentzen biziarekin, Zaika Zabalera, Txokora erantzun Leonetek eta tanto. Ezaki eskuina nola daukan, bestela ez ezatikan jarri dago Zabaletik ezkerrez, konfiantza handia dauka, baina eta Joanes nik uste erdilo harrakatu da. 5 eta 11. Eta hortan ezin dio tantoa egin. Izko erdi joan neurketa, 15 minutu partida hasi da eta jokatu direnak 11 tanto. Garañok saka erantzun. Leonetek ezkerrez. Garañok kostaritik, pelotaka da bikaina. Luterrian botekin ezarri du. Baso Leonetek. Garaño lauterritik. Bi aurrelariek ikusle. Ezkerrez, Leonet. Garañoren pelotaka da hau ere bikaina. Errebotetik ez da urrutik izango. Erreboteko zorotik ez mirama Leonetek. Garaño hori apurtatzen digun tantoa, barkatu Iñaki. Bai, ez Garañoren tantoa ongi arrimatu du. Antxe bukaeran, ongi errebotea bazeukan tartia, baina oso jokatu.
Lehen komentatzen duen, ligileran jokatzen direnean partidoak eta 3 bikote daudenean, garrantzia handia dauka partidu irabazteak, baina tanteoan alde handiarekin irabazten baldin baduzu, ia horrek aseguratzen dizu final berritarako partera, eta horrek asko balio du, momentuz bezala daukate bentaja. Bai, eta horregatik ez daitezela despistatu ez da, aurrian pelotari oso arriskutsua daukalako hor, ez? Etxeberri bat hor tartian izanik, eta lehen dute sasoia. Baina bai, egia esan, holaxe segitzen baldin badute. Oian Etxeberria, txokoan egiteko tantoa, polita, Bai. 6-12. Eta ja defagaz egin dizkiote 3, zesta hori txokoan ez da? Txakarekin momentuz, tanto bakarra. Era, Oian Etxeberria aldutakoa, markagailura korrientzat igo den bigarren noldoa, 2-3 izan. Sakea Sotamanos erantzun ez estado. Ezkerrez Violeten pelota kada bikaina. Errebote ondora botiboleaz. Ondo eraman Garañok. Luze jokatu Oian Etxeberriak. Oian bera orain ezkerrez. Bate gozetu gabeko pelota. Irutik atzeratu Garañok. Leonet. Eta Leonet erabat ezkerrez jartzen ari da, Oinez jartzea eta ikusi, jotzen duenerako ja izarrak ikusten ari da motan. Oian Etxeberriak ezkerrez. Araño. Ezkerrez Leonet. Zestau, moztu txapa gainean Etxeberria jasogo. Zestauk aukera azargantxa markatu duen da egin duen. 13-6. Hori da ez da, ABC esaten dana. Ondo moztu eta gantxo bila ederki funda eta ederki bi urritu eta tanto oso nahi dut. Ez daitezela despistatu urdinak, ze askotan ez, aurkari ikusten dutenean esku batekin bakarrik ari dela, pentsatzen ezkerrera botako diot eta eskuina botako diot eta berdin jarraitzen hori dute hobeto. Estrategia berdinarekin jarretzen orde noski hobeto. Beste zertan pentsatzen jarri aurrez. Tanto jokoan, markagainan 13-6 lehenen nioena, zuetariko norbaitek zerbaitek komentatzen nahi baldin badut, nik batez ere eskartuko nuke jakitea bat. Nondik ari zeraten, antekoko torneoa jarretzen. Mesure bidali nahi baldin baduzue, lasai bidali. Eskatu dio. Zabaletik, pelotak da bikaina ondo libratu dobetik errobotera zijoana, ezkerra zairez. Gora, Leonetek meritua, Garañonena. Eta markagailuan beretako zurua. 14 tantoko aldea. Eta abiadura, azken aldi nazioneko tantoak behin izan gutxi peloteatuak. Eta Oian Etxeberria sortzeko aukera gutxikin eta... Akea zestauk airez erantzun nahi Oian Etxeberriak eta ez asmatu leheneko tantoa sakez lortu duena hause. 15-6koa. Zer tanto egitea, saker ez da? Nik uste baietz. Errepikapenak ez, zoreniaz ez dakabakula errepikapenak. Bueno, 15-6. Akea zestauk. Erantzun egin Etxeberriak, orain bera da, ezkerrez irutik txokora bota duena. Zestauk bitik atzeratu, goleaz Leonet, nola laraman du. Zestauren biparetakoa, zabalera, arro dator. Oian Etxeberria beste biparetako batekin erantzu, kontrakantzatik jaso moztu txapa gainean eta tanto berak. Zestauk. Beste mozketa oso nahi. Haure edarra inaki amazki eta zeikoa. Bai, eta partida oso txukun egiten nahi da, eta zentratuta. Aldunako arezaigu, diferentzia markatzen hemen. Bai, eta bere zea oso pozik. Nik horria jotzen dituen motibo gilegirik gabe favorito, baina begira. Garaño oso txukun nahi da, ezagik tantorik galdu duen, oso tantorik galdu Ez du galdu, bi tanto egin. Eta oso txukun nahi da, eta dominatzen. Kumerrikoa Garaño. Tantoa jokoan, 16-6, Oian Etxeberria pelota bila laugarren kuadrora. Zestauk, biparetako huts. Galdu duen bigarren pelota. Eskutik atera orduko ikuski da pelotari oso behetik atera duela eta ibilbide zaila zeukala. Ja ezkerparetari oso behetik hartu du, dala joan da, txapazpira. Zazpi eta masei.
eta horrelako akatsak ekidin behar dituzte, gorriek azkenean pelota aldatu eta dauntatu egin eta partida sartzeko ez dutelako ezer behar. Aquí Oian Etxeberriak. Ondo lortzen da gaina. Leoneten eskerka da bikaina. Nafarrak zeitik. Ezker Leonet. Baino. Leonet laguaren pasatik, on azkerka da, Lauti Laura. Lauti Zabalera kanpora. Garaino galdu duen, lehenengo pelota hoxe Iñaki. 8-16. Bai, nik ez uste eskuina Zabalea bilatzeko da. Eskorpada nabarmen. Oian Etxeberria, sakean. Golea zutx, bueno. Eta agian partida eteteko momentua lukete urdinek. 3 utxegite, bat ere behartu gabe, eta 9-16. Eta... Amartundoko aldea izan dute alderik handiena, 16-6koan, begira. Eta 9-16, partida gabe. Oian Etxeberria. Golea oso ondo erantzun, Estado. Ezkerra zazu Etxeberria. Araño, zetik. Golea Etxeberria, ezkerrez Estado moztu. Txokora Oian Etxeberria, Estado Joso. Leonet, Lautik. Golea Estado. Irutik Etxeberria Zabalera da bikaina. Zamarreta amasei. Zabaldu duen lehena, ez da, eta hori da nik eskatzen dutena edo beti, ez da, eskuineko arrastori. Atxegin askatzen zenun Iñaki baurantzu. Entzun dizue. Baina balde eran dago, ez da, azkenean 10-16, azkenean partidan sartu dira, urdinak, eta Oian Etxeberriak arriskoa du. Eskuineko marra bilatzen bali badezu ezkertziarrakin, gantxoakin, ine hundi egin ezagazu. Bai, lau eta utxeko partzialarekin hor arriskoa zegoen, 10 aldea, 16-6. Noski 10 eta 16koa alde handia, da? Zeirondoko, zalantzarik ez dakat. Baina sakea zu daukazu eta esaten zuen, aldo egin baldin behitut zergatik ez bost. Bai, egia da Leonetek esku horrela duela eta jakin da, bueno, dena ondin behar dutela argi dute, gorriek, eta urdinek egin behar dutena da, lana egin, gutxi galdu, agian orain emendikan horrea defenditu. 24 minutu neurketa hasi dela, jokautakoa goirazi tanto, hortik atera kontuak zerbizko erdi joan ia partidu guztidan, gauza bari esaten dugu hemen Antigon. Esaten dira noski partidu dira 50 minututara joaten dena, baina normalean 25 minutu 40 minututan horren dietzen dira partiduak. Bai, joko bisigua da, ez da, kantxa laburra dagoelan bezala ez, bilagonan momentupe memoriala amaitu berri dugu. Inda 51 gizonezko parte hartu dute, 18 emakumezko eta partida gizonezkoenak, ederra. Urrutik da. Eta beste bat Leonetek, txokoan. Dejada polita ezkerrez, 11-16. Ikusi denuntzeko tendo eta ondo atero zaio. Eta... Segi bilagonoak horrekin, Iñaki. Ez horixe azkenean, frontoianek hori baliatzen ez da, bizka bat joko bisiago bat ez. Azkenean bilagonako totaleko 30 metroko pilotalekoa da, eta azkenean partidak engortu itentzizkizu ez da. Eta orten 72 partidak jokatu ditugu txapeketan, eta 51 gizonezko, 18 emakumezko, elite mailakoak, eta egizan oso pozik egin behaz, erantzen da. Bueno, Zestado Kaspaldiko partez tantoa. Hor bokatu da urdinen gorrien bolada, barkatu. 5-8ko partzialarekin, 6-16 galtzen egotetik 11-16 joan dira. Eta azkenengoa, Zestadoren gantxe bikaina, 7-11. Eta ezkera ideakin nahi da ikasten, eta gehiago. Bi ditu horiek eta biak oso jotakoak. Eta bueno, mazazpita sakea agian berriz ere abiadura asko izateko. Etxeberrien erantzuna, dejaba Zabalen joan el Zestado eta bikaina.
Ez du barkatu. Airez erantzun bai Oien Etxeberriak eta besteak hartu pelota zabalean eta hortxe utzi, dejada, 18 eta 11 derra. Artista edan nahi da. Nabi tanto egin da, berak. Bere gaitasuna guintzat indarra eta abiadura dia gehiago. Artistakeria baino, bebidaz. Barruan ote, bai, barruan, boti golea zezin. Ez da hori emerito hau ere. Un poco cómo se ven las cámaras y más cómo grabas. Emeretzi eta hamaika. Por una idea de cómo se está grabando, qué es lo que se consigue. La mano es una profunda. La torna está dando más mañana. Zakea, Joanez ez dago. Emeretzi urteko aduna arrakatera du. Etxeberria lotarri da zakea botez erantzu dela joan eta ondo erantzun. Atzeratu Garañoak. Leonet arrimatutako pelota ezkerrez atera, zabalera, barruan. Ez da moztu, Oian Etxeberriak ez zin jaso. Oso minoztu du, norabidea oso ona, eta gainen ikututa, ez da? Eta jokaldiak 20 eta 11. ikututa egin behar dira. Ontxe, hainitz pentsatzen, ez da bitela, Leonetek unai zizuratu duen eskua. Partidaren oso astapen Edo justu etorri da, edo bestela lehenengo tontotak. Hori hainitzen pentsatzen, edo eskua gaizki zokalarik etorri da. Ia astapenetikan holaxe ari da. Leonetek adutako beste pelota bat. Galdu den laugarrena, algo ezkerrez gora bota duena, 21 eta 11. Partiduko azken sakea, Joanez ez da horrentzat. Egia esan, eta amaitzen baldin da, ez da tante txarra. Urdin entzat bat ez dara. Hotel Azterrean ia, Oian Etxeberria jasoteko pelota, atzeratu Garañok, Joanet ezkerrez eraman. Azte ez da bari gara, tanto asko ditulako, baina Garaño oso txukun, Joanetek bere bai, zabalela mozuz ez da hoko, Oian Etxeberriak txapara, eta bukatu da partidua. Tanto erako okera ikusi du Oian Etxeberriak, ez du asmatu eta mentxe bukatu da. 22 eta 11koarekin, neurketak 28 minutuko iraupena izan du, bizko joan dena. 11 eta 16 ematen zuen bagenula partidurekin jake, baina azken 6 tantoak benetan bizkor egin dituzte, jarraian, Zestauk eta Garañok garaipen bikaina. Aitzak ere gabeko garaipena. Bai, eta hasiera batean gu geuk esan dugu ez da, Etxeberria Leoneta favoritoagoak ziela, hala pentsatzen genuen. Baina, bueno, hemen frontoien jokatin behar da, demostratin behar da, eta Zestauk eta Garaño pelotari oso nadia, beti gora datuzenak. Zestau, gaztetxiko nortetak atitxiak izango dela izango da, baina Etxeberria igual ari da beste partia mota batzuk jokatzen, baina mira, Zestauken erakustaldi bat egin du, Garaño oso ondo lagundu dio eta merezitako garaipena. La gainera Santegonarekin, urrengoan hango bitanto egitean nahikoa dituzte finaletan egoteko. Eta zu esan zela, aukera oso ona, eta besteek batante oso ona egin behar sailkatzeko. Atxeen txiki bat hartzera noa, atxeen txiki bat hartzuk hartu Iñaki, nik protagonisten bila noa, hau ezakotatzen behar. Eta orain hirugarren zenbakia, Mikel Arategiko txuleta eta Arrojeren Zaragoa. 206, 206, 206, 206. Eta hau da, Mikel Arategiko txuleta eta Arrojeren Zaragoa. Hau da, horrean, zenbakia hau bukatu. Pasa mesedez, sarreratik, Sarikua daukatu. Pase por favor por la entrada el que tenga alguno de estos números.
22-11 lehenengo garaipena, Zestao Garainorentzat, Etxeberria eta Leoneten kontra, gurekin irabazletako bat, Joanes Zestao, arratsaldeon da zorionak. Arratsaldeon, eskerrik asko, bai. Gustora, ezta? Bai, gaur guztua egoteko mon. Partiu beharra indeu da, guztua etxea. Hona da, norbera rekonozitzea partiduna jokatu duela. Begira, datuetan ikusten dut, 14 tanto egin dituzula, sakeaz egindako tanto horrez aparte, denetik atera zaizu. Bai, gaur egia esan euna borobila. Dena atea zaigu, ez du gehiago eskatzeik, euna okerragoak eukitzeik jau da hola joa duta, la hostia, eharraek. Lehenengo aldian demo zaudela, zer iritzi? Lehenengo, zaila, frontoia, zaila, naizta dena atea zaiden, hostia. Era bat difentia, otxuta dauden frontoieta eta pelota motelak eta zabala frontoia ikiarri. Telebistan, ez zean, mateu estua, hemen, de repente etorri eta Jesukiston zabalera eta pixka deskola gauta baina ondo, gustu. Aurrelari entzat eskerruneko frontoia da, eben pelota ia beti daukazu eskura. Hoi bai, eta remateako kiston frontoia, ze hain frontoia handi ikustezu eta kontrarioa bi bakarri die eta utxune asko ez, baina, ostia, geho defenditu behar danene, ez da bat errexaz, asko dago kubritzeko. Zandiazu orain arte beraz, telebizaz jarraitu duzu tornea pixkat. Bai. Aldeten parti guztik ikuste jo. Gaur esango zen, lagunek eta familiekoi, ikusteko ez da badagoela aukera. Oidek, jake direto motatzeuen, eharra aukera. Zer iruditu gainerakoan publikoa eta bengo giroa eta zer iruditu? Eharra, gainean nahi gustatzen zaitze. Tanto on bat ikezuela eta publiko kasko eskertzeu da, hoi da gozada da, ze... Nahi bintzat ni arrotu jenaiz. Publikoan hotxa hitz egin da urrugin, gora etortzen ez da, eharra. Ligila bi partidu dauzka, bat irabazita, aukerak egoten dira finalerdien sortzeko, baino 11 tantoko aldearekin irabazita horreinik eta aukera gehiago. Urrengoan ni 12 tanto egiten nahiko dituzue, diferentzia hona atera duzu. Bai. Partido 22 jauta taula, aukera handi dauzkeu, baina beste partidua jogatu markoa, ez da inoiz jakiten gaur egun hona eta bezala urruna igual oso txarra eta, honea etorrian gogo igualakin etorriko gaurrengoa eta partidu honatez zaigu nua ere. Nik azeran komentatzen nuen da, rekonozitu beharra daukat, esaten nien Iñaki Liazazuri, gustatzen zaiziak Etxeberria eta Leonet, begira, pronostikoan erabat kale egin dut, nik ere gehiago espero nuen hain gandik. Bai, bi pelotari handi die, txikitatik, maia, beti elkarrekin da, beti edadeko gehi irurak eta beti koska bat gorago egon die eta netzako gaur hemen hain kontraibiltzia netzako premioa da eta hola irazita oendik handigua, así que, bai, favorito 100 da kontraikia lortu dugu, así que gusto etxea. Zorionak, segi gozatzen. Eskerrik asko, bai. Abertze kontatzen bere lagunak, Intza Garaino. Joala zentzat lehenengo urtea, hemen baino zuretzat ez, zu hemen ja Intza veterano, zera, Arratsaldeon. Arratsaldeon, hirugarren urtea da iku naiz dena eta egia esan gaur oso guztua iku naiz. Zuk asko eman diozu, defenditu behar zenan ondo defenditu zera eta aukerarik ez diozu hemen kontra horiari. Joanesik asko jodatu eta dominatzen egiten zen errexeagoa da dena. Baina, nik uste bi lan politien deula, lan txukun egin deu, eta partida bat deula, así que, arki. Leonitik galdetu beharko nioke, baina ez dakit, inpersia izan dut eskutik justu xamarra zuten zegoen. Zuri iruditu zaizu ere? Zehozea ikue bat neuken eskuin gaizki zeukela, eta ez nekin zen muztu horriko zen, ere mengo pilotekin batzutan igual, ez da gaizki euki, igual hobe alduzu, ez du hainbeste min ematen, baina, bueno, nik uste asko nabaitu dela, eskuin etzula ongi, hemendik zabaletik ezkerra zartzen zen ta. Baina bai, nik uste esku hori etzela ongi. Bueno, joan hasi zeten nion, lehenengo partida irabazea importantea, eta irabazi duzuen diferentziarekin irabazea, ja finalerdiak eskura dauzkazuen. Bai, ez nuen espero, ez nuen uste hain erreix iraziko inunik iraztegotan, eta tante honekin, urrengo partidun paper politia inezkeo, nik uste semifinaletan ongo gara ja. A ber. Eskerrik asko, zorionak. Esker. Bueno, bi irabazleak, bi protagonista gurekin izan ditugunak, bagoaz, berehala gure tokira, eta kontatuko dizu berela, elite mailakoa. Igoak eta Balerdik, Lizeaga eta Bernaolen kontra jokatuko dutena. Bernaolak berez ez zuen lortu ligilarako txartela, Ekirribarria eta Bernaola izan ziren txartela lortuakoak, baina azken erduan, Lizeaga izan da Ekirribarria ordezkatu duena, eta laster kontatuko izkizu dugu, elite mailako partiduko gara berak. Oran txarte. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loiola gara.
une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loiolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loiola, bizitzeko espazioak.
Antigoko pelota txapelketaren 77. edizian elite mailako partidu astetik gertu, gogoratuko dugu, jaialdiko lehenengoan, promesa mailakoan. Joan Ezestau eta Garainok irabazi dutela, 22-11koaz, Oian Etxeberria eta Mikel Leoneten kontra. Eta benetan ikusteko azten zin izan duzu Iñaki Entzun, nola zegoen Joan Ezestau baino pozik, ikaragarrizko. Pozarekin zegoen, ilusio handiarekin, segitzen dituela partiduak eta egiztatik, baina bengo beste zerbait dela, eta bueno, emozionatuta era bat berak egin duen partiduarekin. Ez da harritzekoa, esan, Joanesek badu gaitasuna uiteko eta gehiago egiteko, baina badu gaitasuna ere tarteka, bestelako gaztia da eta partidak jokatu ala, bere jokoaren zera sintatzen jungo da, eta, deno daukagu berangan itxaropen puntu bat, azkenen, baduelako gaia ez, hor goran egoteko, eta egia esan, gaur, partida oso txuku nahi du, brillo hondikoa, ondo lagunduta, eta bigarren partidu honek ere matigu. Iñaki dion bezala, ze ematen digun, itxuraz oso partidu polita zotzen da, gerriko gorri ditugu Josu Igoa, Etxarrikoa, 1,85 centimetro 23 urterekin, bere atzelaria ere Iruñakoa, bere atzelaria ere Nafarra, Iruñakoa, 21 urterekin, Asier Balerdi, eta bi urdinak, batek lehengo gonean lortu zuen finalerditarako txardela, hain zuzen ere Engeru Bernaolak, orduan Ekirri Berriarekin batera irabazi gintzuen, 22-13koaz justu Lizeagaren kontra, Lizeaga eta Garbeliaren kontra, 22-13koaz, Lizeagatzen bat ere ondo aritu, Garbeliak eretzen askori lagundu, baina gauzak ala izaten dira, batzutan batek ezin du, beste batek ezin du, eta gaurkorako Ekirri Berriaren tokira Einau Lizeaga etorri da, eta hemen dugu Einau Lizeaga aurrean, Astigarragako 20 urteko pelotari bikaina, 1,84 centimetrorekin bada zerbait aurrelari baten ez dira aurrelari asko 1,84 eta bere atzelaria Mañarikoa ondo zagotzen duena baita ere Antigoko torneoa, naiz atarikoa jokatu lehengo gonean, lau pelotariek badute partidu honen berri, nila lehengo utxa egin eta gero, Iñaki ez nola zer ezutera, zein ikusten ditudan favorito. Barkamen askatu Joan Ezestau izan ere, niretzat gorriak ikusten dituen favorito, baina, zuzendu beharra daukat, gehiago izatzen. Nola ikusten duzu partidua? Katedrak ezagit, ze esango duen gontan. Bustitzeatik urdinen alde. Naiz da aurrekoan Lizeaga partidu ona ez egin. Bi partida txarrikia baino, agien da hogia bat. Baditu doaiak. Baditu doaiak, abiadura handia eman diezaioke, Bernaolak asko jokatzen du, eta tanto gustatzen ere badakit, defentsan agia kosta dezaio Lizeagari gehiago, ez da? Eta nik uste horregon ez dira gakoa, ez da? Mexikaneko inguru hontan, inoak gantxoz eta ezkerziarraz eta bilatzen baldin badu, ea nola moldatzen den, ez da? Oso gaizka hasi ziren, 13 eta bat egon ziren galtzen da, horrela zaila da bulta emateak, gero bai 13 izituzten, baina bigarren partidak gustatu zean, Inautek egindako partida, baina ordurako ja partidak altu zegoten. Amesek izan dute berotzen, lehenengo partiduko pelotak azkenendako ez dugu gero komendatu, baina zaila da hemen Antigon pelotarik moteren eta bizineren artean aparteko aldea izatea, eta ez da lehen ere aparteko alderik egon Iñaki. Ez, okerrez baldin banago baina bi pelota besterik ez dituzte erabili. Eta, hemen antzeko pelotak izango dira, ez da? Azkenean ondo biden, atera dituzunen pelota batzuk, errebotera iristen baldin bada, emandako izan da dira, ez da? Eta pelota oso bizia jartzen baldin bada ez hemen, partida itxusik ere egin daetik, Aldi berean aprobetxatu nahi dut, esaten ari nahiz, egunero partiduak 7 ditugula, egunero 3 astetan 7. Eta gero, azkenengo astean, orduan emakumezkoak ere sartzen dira, eta hori dela eta partiduak ordu hori zaurartzen ditugu, 6:30. Baina bihar,
jaialdia daukagu, ez ahaztu. Eta biharkoari ere, begire da bat eman nahi diogu. Bihar, azken orduko aldaketarik ez baldin bada, Murua eta Sant Esteban izango dira Promesa mailan Ibarluzea eta Kansekoaren kontra, eta gero Zubizarreta eta Landa elitean Apez Etxea eta Lozaren kontra. Lehen egunean goizuetatik kuadria hundi etorri zen, eta segur nago bihar ere jendea mugituko dela. Pelotaren aurkezpenak egitera doaz. Eta lehen honi hoena, lasai komentatu nondik ari zeraten partida ikusten, torneoa jarraitzen, oporrak nun ari zeraten pasatzen, etxean, herrian, edo urrutira joan zeraten, da itzeki horrekin handu zuen partida ikusteko aukera, zer iritu zuen lehenengo partidua, edo zein duzuen partidu honetan, bigarren partidu honetan gogoko, zuen komentarioaren zain. Prest, epaileak, Frantxe eta Txoberena, pelotariekin batera, plazara ateratzeko, eta lau protagonisten aurkezpena egiteko. Inigo Biana lagunak zer dioen aurkezpena. Mailako partidua. Eta aurkeztuko dituzte pelotari. Alde batetik, gorri zarituko dira, aurrelaria, Etxarri Aranatzetik dator. Irurtzungo klubean dabil, 23 urte ditu, bera da Josu Igoa, txalo bero ondi da bereza. Bere atzelaria berriz Iruñatik dator, Oberena klubekoa, 21 urte ditu, bera da Asier Balerdi, este txalo bero ondi da bereza. Eta orain, urdin ez daituko dienak, aurrelaria Astigarragako Mundarro klubekoa, 20 urte ditu, bera da Eñaut Lizeaga. Txalo bero ondi bat. Eta bere atzelaria, urdinez baita ere, Mañariakoa, Lea Ibarra klubekoa, 21 urte ditu, bera da Aingeru Bernaola. Zorteon, hau pelotarien. Batzutan txaloak adirazten dute, jendea zeinen alde zein dagoen, termometro bat izaten da txaloena, baina hemen uste paretxik zen direla. Batzun alde eta beste aldekoak, gorrin aldekoak, gorrin aldekoak. Astigarra agertu dago, eta ia da lizan jendea ditzen nula. Besteak urrutitxotik etorri gira. Bueno, Mañari ez da gain urruti, Etxarri ere ez, baina Iruña urrutik iten da bertako pelota zelak etortzeko. Pelota zela asko da, hemen behartzen da inguruko gazte askotan dira, eta bestelako pelota zale... Joan Mari Eskorrenare bai, ezpari emanago. Hau hemen aldabin, ez ikusi. Ez bila honako jendiare ikusi, bastante. Bueno, neurketa aztera doa. Zake Agorri. Josu Igoa zakera. Eta partidu honen zenbaten digu. Lehenengoan ez dugu alako orekarik ikusi, oraingoan eken nuke oreka pixka bat. Igoa sake atera, ezkerrez Bernaolak erantzun. Balerdi, boleaz Lizeaga txokora, tanto. Bigarren botean, tanto. Bolea derra dauka, indarra abiadura hundia ematen diona. Bale eta gutxi. Gertsuanetako bat, horretik aurreko partien ikusen festaukera abiadura ematen hundia, honek kontxa ez, honek ere puntu bat gehiago. Zaka Lizeaga dentzat. Lehenengo tantoko, pelota Breñarekin. Ordaina. Aurreko partidako komentatzen genuenak, honetarako ere balio du. Galtzaileari ere, alik eta tanto gehiena egitea komeni, Pirelerritarako aukerak izateko. Lizeaga katzean jarri errebotero da pelota, ezkerrez erreboteatu zezin jeraman Balerdik, 2 huts. Eta hasiera oso nahi. No Lizeaga, txokoa lehenengoa, 2 hutseko atzean. Inaut. Begatzen zera.
Boleaz erantzun igoak. Ezkerrez Bernaolak. Boleaz Balerdik. Ezkerrez jaso Lizeagak. Zabalean utzi ondo igoa. Bieta bat. Bai, bilak lekua galduta gelitu dira, iristatun da, ez? Iristatun du Bernaolak. Ina ez dago petxan hartu den. Eta... Egoak oso bizkor, Zabalean dejada. Bat eta bi. Beti lehenengo referentzia sake duen hori. Iguaren sakean. Bernaolak. Zeitik. Erantzun bikaina. Balerdi. Lizeagaren pelotaka da. Eskuin izondo jaso Balerdi. Bernaolak. Bostetik. Hora! Bina. Eta pilota leku honeko izan ez da, lauterritik, bostetik jotzak ote baldin batzea, arriskua gora joteko, ez? Hemen nik uste metro terdi aurreagotikan saiatu gartzeala gutxinez erregotea bilatzen. Josi Iguaren sakea kontuz. Ui, pasa, falta. Ez egiz esan, errepikapena ikustea balda. Aber jartzen diguten. Hemenako errepikapena. Nintxe hile paren gaude eta... Frantxe epailea hortxe bertan zen. Barren izan ezen. Falta adierazi du epaileak. Kanta jokoan, Lizeagaren bolea. Balerdik. Laugarren kuadratik gutxe ginez, baina ona da, jaso Lizeagak. Seigarren kuadran Balerdi. Utzi Lizeagak. Bernaola. Balerdik eskuinez. Mañariarrak ezkerraz bosterritik. Iguak moztu Zabelera. Lizeaga jaso. Ezkerraz Balerdi. Bolea Lizeaga indartzu. Balerdik eskatu igoak. Bernaolak. Laugarren kuadratik. Hortxe zuen, Eskuinez ondo atzeratu. Bostea botinik zarri boti boleaz. Eraman Balerdik. Lizeagak hau ere atzera. Balerdik hau ere eraman txokora. Lizeagak ezkerrez. Atzerari ez egortuz. Eraman Balerdik ordea. Bernaolak iruterritik atzeratu. Igoa, pelota bila iruterritik bolea futzeko. Bernaolaren pelotaka datzean, hementxe Zabalean. Boti boleaz, Balerdik eraman. Lizeagak, hirugarren kuadrotik. Bolea Balerdi. Bernaolak irutik. Urmari lotuta hor da pelota zeira. Eraman ezkerrez Balerdik. Jaso Lizeagak. Balerdi bostetik. Bernaola. Bolea zigoa. Bernaola bostetik jaso. Ezkerrez besagainez eman igoak. Moztu ezkerrez Lizeagak. Bernaola bosterritik. Igoa pelota bila laugarren kuadrora. Bosterrian Bernaola. Bostetik oso ondo Balerdi. Bernaola ere bikain. Bosterritik Balerdi. Tanto landua dijoa, lehiatua doa. Bostetik Balerdik. Lizeaga pelota bila iruter dira. Arro jarri atzean, boleaz Balerdik eraman. Txokoan moztu Lizeagak, ezkerrez berak orain Zabalera. Jaso Balerdik atzetik etorriz, beste aukera Lizeaga, boleaz txokoan, tanto! Kosta zaio tantoa egitea. Zabalean egingo zuelako, baina atzetik etorri da Balerdi eraman dut, azkenean boleaz etxokoan, polita tantoa, 4 eta 2. Eta oso agian da hor Lizeaga. Hirugarrengoan, baina... Bueno, oso txuko nahi da. Pelotari agian potea egiterakoan garrazi pixkatikoa falta zaio, akaso. Baina... Boleaz erantzun du sake egoa. Oso ondo dira. Lizeagaren pelota kada rebotera doa. Boleaz, Balerdik ezin eraman. Bongarna, bozo da bi. Gaur besti Lizeaga bat ikusten hori gara, Mira. Komentatzen genuen ze doai dauzkan pelotari honek, baina lehenko gunean Irribarria eta Bernaolaren kontra ez zuen ezertxo ere egin lehenengo partean, bigarrenen jabe edan duzen, baina gaur egin dituzten ineki 5 tanto egitatik, lau berek egindakoak, 5 eta 2. Lizeagak Zabala ateratako sakea. Balerdik erantzun. Lizeagak iruterritik. Seian Balerdi. Lauterdi Bernaola jaso. Zabala moztu igoak. Lizeaga jaso atzera.
Bolea zigoa. Ondo eskatuta. Ezkerrez eta ondo konpontzen bi urdinak. Boti boleaz, nola lara mandu Balerdik, Lizegak aukerako pelota, indartzu atzeratu. Balerdi bolea zera malauteritik. Txokoan utzi Lizegak, jaso eta atzera igoak, arazoak orai urdinentzat, gorriak tanta dominatzen. Igoak moztu txokoan, bigarren botean Bernaolak, bigarren botean. Garbi. Hiru eta bost. Akatsa Lizeagak horre, boleaz koso utzen saiatu da menitzen aukera ona. Hemen azkenean denak oso aurren kokatuta daude eta igoa bizkorra da hortan. Ezkerrez, Bernaolak jaso. Balerdi. Bosterritik atzeratu Bernaolak. Hala. Batek bideli digun bezuak dio, oso retransmisio dotorea. Ezkerrik asko. Bernaolak ezkerrez gora. Galdu duen, bigarren pelota da, 4 eta 5. Eta biak ezkerrez da biak gora. Bai. Nurri hartuz, gorko partidai. Berdinketari gabe doan neurketa, lehenengo horrentzi izango dugu ba, laburoteratako sakea ondo erantzun Bernaolak, bolea zigoa txokoan, Lizeagak ezkerrez bikain. Boti boleaz Balerdi. Lizeagak 3. kuadrotik. Errebotea zeindu, eskubina zeitaritik eraman Balerdi. Bernaola, igoak zabalera, Lizeagak jaso, boleaz Balerdi ona, Bernaolak 3. Balerdi. Bernaola. Eta txarra egin dio, ondo jaso du Balerdi, Lizeagak aukera, bolea txokoan. Txokora bota igoak, atzeratu Lizeagak, zabalera Balerdik. Bernaolak atzeratu, duda izan du, ia korputzen sartu zitzaion pelota Lizeagak eramateko orain, berak txokoan. Nasian di joan tantoa, tanto Lizeagak. Igoak eskua sartzea lortu du, baina etzen nahikoa pelota jasotzeko. Segi eta lau. Eskumutu dutxakin oso ondo, eta jokaldi oso zeiatzekan. Aurreko pelotak adan aukidu nire ustez Lizeagak aukera, ez da boleaz jarri beren gantxo jarri batzen. Ezkerrez, baina konpondu da katxa eta bida, tanto eder bat ateo. Segi eta lau. 10 tanto, 10 minututan. Inaut. Sakea luze kontuz ez. Arazorik gabe. Ara orain bere bolea galdu duen lehenengo pelota. Oso azpitik hartu. Zapazpira joan da, bostazo. Ja makurtuta dena eginda, bolea Beldurnitzen pausoa da horrego hartu hartzen. sakea zutezen luzeki izango, baina ez. Ondo horrenditu da boster irreñoko margen hortan. Iguaren sakea. Bernaola. Ezkerrez Balerdi. Bernaola jaso bosterritik. Balerdi, txokora. Lizeagak indartzu atzera. Balerdik ezin. 7 eta 5. Ezker pareta oso bilatu dio, eta Lizeagari apuntatuko da zailekin. nik uste baietz, ezker pareta luze. Askotara etortzen zaizkite duda horiek, zer egingo dut, Lizeagari apuntatu edo Balerdiri galdutzat eman edo ez. Meritoa Lizeagari ez. Bai. 7 eta 5. Orda inaut. Luze ateratako sakea boleaz igoak. Inautek ui. Justu libratu du goiko txabatek eta gero zapaitik ere bai. Bernaola kozetik. Arrimotutoka Balerdik atera. Lizeagak 3. Eskuini zigoa, ui! Horrek bai, zalantzak eragintizkiala, ezker paretan falta izan dute den, ez du zertzen eman epaiak. Nik txarra ikusiet. Neri ere iruditu zait. Ezkerrez Bernaolak, bi epaiak elkarri begiratu diote, aurren dago Txoperena, atzean dago Trantxe. Lizeaga boleaz, Balerdi. Lizeaga beste aukera bat. Urdina falta eskatu dute, boleaz eraban Balerdi. Lizeaga boleaz, txokoan pelota txikituz, tanto. 8 eta 5. Ez dute elkar ulertu gorriek, uste bilak ere eramateko modun bazia da.
ikusiko dugu. Ez tanto bukaera bai. Bitak emateko zian eta dezatu. 8-5. Errak urrein egin dute. Zera Lizeaga. 7 tanto eginda, bera momentuz laukoteko regularna. Ez da ikusi Tamara. Bueno. Lizeagan esakea. Olea zigoak. Onta. 9-5. Ieso egindakoa zen. Sakez egindako bigarna. Arte haure azkar. Eño Lizeaga sakea, luze atera, 5-10 ezkerrez Balerdi. Bernaolak, lautertik ezkerrez atzeratu. Eta txarrekin dio, ondo Balerdi. Bernaolak eskatu, pelotakada bikaia hemen ere bai. Boleaz Balerdiren lantzurare hona da. Lizeaga atzeratu. Balerdik hau ere boleaz, baina gora. 10 eta 5. Altura dugu baina Lizeagan pelotakada oso bizia, Eta demora eskatu, ez da, atxenaldia. Bai. Zerta pelota aldetik. Bueno, leheno Mallorcako kontutan ere ginen, Iñaki. Zan duzu, datorren astean, ez, bai, datorren astean. 10ean da 12ean. 12ean da 13ean. 12ean da 13ean. Eta 13ean finalak, bai. Ze pelotalako hau duzuean? Zeta, irekia? Irekia da, pelotaneko lurra berritu diote, gaina. Eta bueno, bada... Armainara ikita badu? Bai. Eta da, bueno, beti jai handila da eta harrigarria da. Hau ere, badauka aura berezi bat, badauka zerbait oso berezi eta pentsatzen bat pelotaneku eta jokatzeko aukera eduki dugun. Hau ere bada, pelotaneku oso espeziala. Fronton lehorra da eta txikila. Baina, badauka zerbait espeziala, ez da, itxitura bat. Eta seguro jendea bilduko dela, ez da? Herriko jaiak eta dianez, nik pentsatzen dut, saiatzen edia gaina, saiatzen edia, aber jendea guten dan, eta nik uste pelota lekoa beti modala. Bueno, argazkire eta bialtzen balde medio guzu, eskertuko dugu, eta hemen partiak izango ditugun ezkero, emaitza eta zerbait ezari balde medio guzu ere, balazik, komentatuko dugu. Nere kontu. Lizeaga artista berriro sak erresto eta txokoan, partiduko 11. 11 eta 5. Oso txukun, ezkerra irez txokoan. Utiutak pelota, ez da pausiko. Eñot sakera. Oso bideonetik dramate partidua. Igual sak erantzun zabalera. Ui, ia korputzan sartu zaio pelota, zaila piedrere egin du. Igualen pelotaka da. Bernaolak, lauteritik. Eskuinez, Balerdi. Bernaolak, igual Zabel moztu. Lizeaga jaso. Ezkerrez Balerdi bosgarren kuadratik. Lauti Bernaola. Bostetik Balerdi. Ezkerrez Bernaola ondo. Jaitsi bikain Balerdik. Lizeaga atzeratu. Balerdiren bolea. Segur nago, partidu gutxita joko zituela Balerdik gaurraina bolea. Bernaolaren pelotaka da. Eskuin ez dut bali da, Altora juntzi egin bat, Bernaola justu eramandakoa, bera! Igoak ikusi du nutzeko tantoa, ikusi du Lizeaga atzeraka zijoala, eta biparretako batekin erabakitu tantoa, 6-11, ondo igoa. Oso ondo, eta bi partidutan hormariko gutxi ikusiteu, Eta bada hemen pilotele kontan, baldi eraginkor bat. Ez dauk esaten zian, aurrekaldea ondiek egite zitzaiola. Lehen aldia zuen. Bere lehenengo aldia hemen eta... 6-11, Josi Igoaren sakea. Ezkerrez Bernaolak erantzun. Balerdi ondo. Bernaolak boti boleaz. Igoak biterritik atzeratu. Bernaolak ezkerrez aire zabalera, Balerdik. Zabaletik ezkerren mara, Lizeagak 3. kuadratik indartzu atzeratu.
Egia Balerdi. Bernaola jetzi. Igoa. Lizeagak txokoa baino Arrogi utzi du. Eta biparetako batekin bikainigoak. Arrogi utzi du pelota, bere burua saldu. Kontrai aukera eman. Eta Igoak ez du barkatu. Lehen biparetako bat, orain beste bat. Lehen baino zein edarragoak. 7 eta 11. Hau, efektu txibisiakin. Eta hemen lehen ezkerra ireztantu indu Lizeagak. Pelota ez du goxo utzi betik ikutu indu. Eta hemen erain korragoa da behantzako ez baldin baduntzak hilda uzten hori egitea. 8 eta 11. Eta gorriak partiduan sartuta. Sake egindako estrelleko tantoa. 6 tantoko errenta izan dute Urdinek, 11 eta 5. 3 tanto jarraian daramazote gorriak, 8 eta 11. Ibere sakea laburra. Eta esaten animoan... Atera orduko ikusi dugu, bide txarra zeraman la pelota horrek, Iñaki, 12 eta 8. Esaten animoan, Igoa gutxa izala sartzen partidan, eta ardean partidan sartzen da, partidanek arrisko ezekala. Eta momentu txarren, Juari oso ona Urdinentzako. Egin duen bigarren falta. Bat guzte, eta bestea labur. Lizeagan ezakea, Otamano Igoak. Zatei bueltan ere bat utxe egin Aso du. Lizeagak. Arrimatu, Balerdik eraman, Lizeagak aukerako pelota dauka, txokoan, jaso Balerdik, boleaz ezkerre zabalera, jaso Balerdik, Lizeagaren bolea, oso nazian di joan tantoa, bien izan du Lizeagak aukera, ez du bukatu. Balerdik, bote txarrakin dio ondo jaso, Lizeaga boleaz, entregatuz, ara, biparetakoa eta tanto ederra, orain atzelariak. Balerdik egindakoa. Denak ez usten harrapatu ditula... Bederatzi eta 12. Eta auki dute aukera, hone Lizeaga, bere jokaldiak ondo ondinako izan dira. Eta Igoa tita sakatzera, Igoaren sakea. Ezkerrez Bernaola jaso. Bolea zetxokora, tanto. Bernaola iritsi denako bigarren botean. Bernaolaren... Pelota zalea ondo pasatzen ari da, Iñaki. Igoak ondutzu txokoan, baina nintzet Bernaolaren akatsa gehiago, Horre berandu abitu da, oso berandu. Atzelariak hemen txokoak horreki gardio baina hemen... 10 eta 12. Izardi markar ematutzi duten hor pelotariak edo. 10 eta 12. Segizortzian, remenitzi, atera Igoak Bernaolak erantzun. Igoak utzi. Balerdiren ezkerkada bikaina da, errebotera doa. Errebotatuz Bernaolak eskuminez eraman. Igoak ezkerrez atzeratu. Bernaolak abere bolea, zondo Maiarriarra. Balerdi. Bernaolak ezkerrez justu txokora. Igoak aukera txokoan moztu. Paso Bernaolak. Igoak irutik atzeratu. Lizeagaren bolea. Lizeaga atzelari dago, Bernaola aurrelari. Lizeagaren beste bolea bat. Bakaitzaia bere tokira. Lizeagak orain aurrean aukera. Ezkerrez ahi, besakain ez jona izan dugu jozti ondo eman. Igoa. Bernaola. Igoak ezkerrez. Bernaola. Ondo Balerdi. Bernaola zeitik Igoak aurrean aukera txokoan, tanto. 11 eta 12. Oso tantoena gorriek... Bueno, tanto batera etorri gira, Iñaki. Bai. 5 eta 11 egon dira. 6 tantoren errenta izan dute Urdinak, orain tanto bakarreko dute, 11 eta 12. Eta Igoak indako pariak ez daude probesten. Eta... Oso, txuko nahi diago antxe bertan bilak. Igoa sakea Bernaola, bote txarrekin diozta ondo jarri. Eta berdinketa, partiduko bigarren berdinketa. Binako izan dugu aurrena eta hoxe bigarrena. 12. Asake ez ezagit, baina bi behintzaten ditula tankerakoa sartu dio den hori. Berriz dio pelota ibilin da pixkaten, eta ezan moldatu. Igoa sakea atera Otamano erantzun Lizeagak ondo. Eskoinez Balerdi. Ezkerrez Bernaola. Ikusten da pelota zagoa dela, ez da lurren geixo ditzen da. Balerdi. Lizeaga eta ateratzen dutena lurrian Bernaola, ui. Lizeaga txokora, Igoa, bitik zabalda, Igoaren tanto.
Eta partioa lehenengo aldiz, gorriak aurretik. 13 eta 12. Aldatu da, Iguak hartu du lidertza, eta no tanto fin dain hasi da. 13 eta 12, Iñaki, zeinek esan behartzen, ez da? 11 eta 5 errendarekin ibili. Oso ondo bideratu zuten. Baina, zurbitzak esatu dizkio Iguak Bernaolari, normaliko horiek, lehenago izan dira, baina, eta Iguak jokatzeko gogoz, jazuti dago, pelota eskoan akatera nahi du. Jendeak nahi bezala eta akun nahi bezala, badago bai partidua. 25 tanto jokatu dira, eta ez da zertxo erabaki, 23 minutu norketak, eta hori falta zaiguna, ederrena. Bi aurrelariak askozatzen zemaki hobeagoak, Igoak guztira beheratzi danto egin ditu, hori Bizakarekin bi, Bizegak beheratzi dramatza, hori Bizakarekin bat. Bizegaren pelotak da ezkerra zatzera. Botibulea zerreboteko armaren kontra jarrita eraman Balerdik. Bizegak aurre atzera kontu zerrebotea zuzun, izango urruti erreboteatuz Balerdik ezin. Beste berdinketa bat, 13. Ez da pelotara hobei jatzeik. Ez egin pelota aldatuko duten edo ez? Badirudi berdinarekin jarrituko dutela. 13. Eta atzera jotzen Balizagak eta Gamine egiten berdin ez da. Raquel Izegak. Txakarekin honek tanto bat. Txarriarrak bidera matza erdi atera du esakea, Balerdik erantzun dikaina. Bernaolak bosterritik. Balerdik, oso ondo. Bernaola. Lauterti Balerdik. Arrimotutoka, Bernaolak ezkerrez. Zabala datorren pelota Balerdik eraman, Lizeagak aukera, irutik indartzu atzeratu. Boleaz Balerdik eraman, utzi Lizeaga Bernaolari, honek esku inez. Egoa, pelota bilan lago errekuadrora, Lizeagak aukera ezkerrez, alamoduzko iparatako batekin, tanto. 14 eta 13. Ez dakit justu hori nahi zuen egin, pentsatzen dut ezetz. Nik uste atzea jo nahi zula. Tanto atera zaio. Eta askotan asko eraginkorragoa da, pauso terdi aurrera egin, begira. Benitu hankadeldin, beste pauso terdi egin eta gantxo. Hori da, azkenean... Ez du, nojo kontrariak erutzuen, alakorik espero eta tanto. Horrelari batuko di bilatu erduzten, ezkerra airea. 14 eta 13. Eta bar... Lizeaga sakea, Zotamana zondo erantzun Igoak. Lizeagak atzeratu. Ezker Balerdi zigarren kuadrotik. Bernaola. 6an, ezkerrez, bikain Balerdi. Txokora orain Igoak. Bernaola jaso. Balerdi atzeti dator, ezkerra zarro pelota atzera. Bernaolak eraman. Igoak, irutik, Zabalda. Lizeagak ezkerrez, Zabaletik, Zabalda. Balerdi jaso. Bostetik Bernaolak, jaso Balerdi. Lauaren kuadrotik Bernaola. Bosterdik Balerdi. Bernaolak. Igoa pelota bila, lauter dira. Boleaz Lizeagak, ez du ondoko. Ezkerrez Igoak, txakora. Lizeagak ezkerrez jaso atzera. Balerdik oso ondo eraman. Boleaz Lizeagak Zabalda. Igoak Zabaletik Zabalera, Lizeagak jaso, Zabalen segitzen du pelotak. Igoak bildu ezkerra armara. Ezkerrez Bernaola. Igoak itxokora, tanto. 14. Hirugarrena txokoan ez da, egin duena Igoak Lizeagari, eta irutan, ez da abitu ere egin, Kristatu egin dagoen dutan, baina oso ondo botetakoak. Ez zinoreka gehiago azkenengo tantagoetan, Iñaki. 12, 13, orain 14. Eta... Bain izbali bada puskatzen, hola xeatzen, zaigu akaso? Ezkerrez, Bernaola saka jaso, Igoak Zabalda. Lizeagak eskuin atzeratu. Balerdi atzerak akorrika botibolea zeitik eman. Bernaolak iruti Zabalera. Igoa airez, boleaz Lizeaga txokoan. Igoa jaso.
Bernaolak ezkerrez zabalera. Igoa Erne gonda, bota dejada txokora. Tanto, ederra Igoa. Ederra dejada. Intentzio guztiarekin, hirugarren kuadrotik nola botatu duen zabaletik txokora. Bikaina Igoarena. Oso ondo botatu. Hemen dako guk errepikapena. Oso ondo botatakoa eta gara atera zaio. Lizeagak agien espero zuen pixat txokoara jungo zala pelota. Oso ondo botatu. Eta guzuen bezuen zai, guzen zuleok, zerbait esan nahi baldin badi guzue, lasai esan. Edozein tokitatik edozein mezu bidaltzen duzuela estimatuko dugu. Bi batez ere badaukago, jakiteko non zebiltzaten eta hori izkartuko dizuegu. Igoaren sakea. Boleak Lizeaga. Igoa gaizki jotakoa txokora, Lizeagak aukera, ez zuen txarra. Lizeagari apuntatzen diogu galdutako pelotatzat, eta Masita marau. Eta Igoa azita, nola unuta, Balerdiren gatik. Eta bestia, kezkati, Igoaren zasakean, labur atera duena, ezkerraz oso Lizeaga, gogoratuko dugu, 6 tantoko aldearekin ibilela 11 eta 5 irabazten. Eta hortiko nuntz, beheraz eta 3ko partziala sartu dute gorriak. Bernaola. Igoak moztu zabalera. Erne Lizeaga, eskuin atzeratuz. Balerdiren bolea. Ezkerrez gantxo. Hau bai ederra izan dela Lizeagaren gantxo 15 eta 16koa. Abia bera ikaragarriarekin, ezta? Eta ondo junda goen kontan aurrea. Eta iso botatzen zaila faltan, ezta? Batzutan. Oso aleman eta gantxea hor bat. Ikaina. 15 eta 16. Pelota aldatu gabe da erabat, ezta? Azkeneko golara. Berdinarekin. Atera zake Lizeagak, egire zerantzun du. Lizeagak atzeratu. Ezkerrez. Balerdik. Bernaolak ere bai. Balerdi boleak Lizeaga. Igoak irutik zabalera. Lizeagak atzera pelota. Antxardian Balerdi bostetik. Bernaola. Arrimatutakoa. Azierrek atera. Lizeagak gantzoa. Ezkerrez Igoa bene. Batetik Lizeaga jotako gantzoa ez da ondo joketakoa izan. Gero Igoa ez da ondo jarri pelota hortara. Eta berdinketa, amaseina. Hanketara bota dio. Igual zuzenian tantoin baino bigarren pelotaka baten bila. Nik uste Igoak guainez jokaldia egiten saiatu dela, ez da? Ez zabaletik zabalea edo katia dut zaio pelota eskoan. Lizeaga. Sotamano zenantzuna, zabalera ezin hobea. Lehen ere saiatu da, Saque resto tanto, 17 eta 16. Eta hau izan da maixulana. Bai. Ez da bakarrik erantzutea jaki, intentzio guztiarekin zabalera botatzea. Bai, sakean abio dela. Kontari usteka ben harrapatu eta tanto. Robestu eta... Bernaola sakea jaso. Ezkerrez, gora Balerdik beste berdinketa bat 17. Bai. Eta... Azken tantoak adierazten dute inaki, ze orekarekin dabiltzan pentsa 12, 13, 14, 16 eta orain 17. Ia tantoz tanto 15ean ez dagoen berdinketari, baina ia tantoz tanto. Eta pelota aldatu dute, Dini berein pelotatea dut momentuak. Eio Lizeaga. Sake atera du. Bostea mote ginez jarri. Justu ona. Ia txapazpian ikusi du Balerdiren pelota hori, baina badaz egon da barroan. Ezkerrez Bernaolak. Balerdik, Lizeagaren kuadrotik. Lizeagaren gantxa zabalera, Igoa Erne dago, jaso, Lizeagaren bolea txokoan. Jaso Balerdik. Lizeagak ezkerrez atzeratu, Igoak boleaz lautik eman. Lizeagak atzeratu, boleaz Balerdi, Lizeaga beste aukera bat, txokoan! Jaso Balerdik! Bernaolak atzeratu, Igoa atzelari dago. Lizeagak dejada zabalean bikaina. Urruñe merezi zuten, behaiek atu dira, bestia defentsan, eta txapa etzun urruti, Tanto ederra izan daba. Oso. Hornea txokoan egingo zutelakoan, baina Balerdik eraman. Gero Igoa zabalera. Eta Lizeagak asko arriskatu, zabaletik zabalerako dejada horiek ez dira beti ala ateratzen, oso hona. 18 eta 17. Eta bikaina Lizeaga. Lizeaga.
Sake atera, boleaz, igoa. Ezkerrez Lizegak. Boleaz Balerdi. Ezkerrez Berraolak. Eskoinez Balerdi. Bernaola. Bote txarra egin dio ondo Balerdi. Lizega, iruan ezkerrez. Zeiterritik Balerdi. Lizegak atzeratu. Lauteritik Balerdi. Bernaola. Erreboteko zulundutik ondo Balerdi eta Lizega beste tanto bat. 19-17. Oso ondo gurutzatu den pelota, eta nire errepikapen ikusi dugu oso azpitik hartu dula iritu zait. Makurtuta dena inda. Belauna... Indarra mamartza gero pelotari jokaldi hori egiteko. Eta eskumuturrakin ere oso ondo egin du jokaldia. Oso ona, eta bida atxenaldia. Atxenaldia, eta hemen bai dugu pelotalekuan babesle batzuk, baina Antigua auzoko hainbat tabernetan badakit. Telebista jarritu gautela, hor zaudeten guzti hori ere agur bero bat. Zarika tabernakoei, Olillos tabernakoei, metxe pelotalekutik irtu dagoen Antiguako bodegoia, eta Malandrino taberna. Taberna gehiago ere bai noski, Aspaldiko, Urgain, Teresatxo eta Bentaberri. Eta etxean zaudeten guzti hori ere bai, agur bero bat. Eta ez ahaztu, bihar ere partida euskakula arratsaldeko 7 eta hortxe. Gaur bezala, 7 minutu gutxitan, zuekin bat egingo dugula. Eta gaur Iñaki Lezeso laguna dugun bezala, hemen aditu lanak egiten, bihar Jon Alberdi izango dugu. Epati duzu babesleak eta behar dira, azkenean herrietan, klubetan, azkenean babesleen laguntza zibesteko da, bai egunerokotasuneko, pilota eskolen jardunerako, baita txapelketako. Lanerako ere beste bizipuz bat ematen du horrek. Bai. Beti ate joka ibilita gero, beste harintasun bat. Eskartzen da, bai. Bolea zigoa sake erantzun. Lizegak ezkerrez atzeratu. Balerdi boti boleaz. Utzi Lizegak. Ezkerrez Bernaola. Boti boleaz. Balerdi ondo. Utzi Lizegak. Bernaolak 3. kuadrotik. Balerdi bolea. Lizegaren gantxa zabalera, iguarne dago, zabaletik zabalera jokatu, Lizegak atzeratu, Balerdi, arrimo dutoko pelota azkerrik ezatera. Lizegak botera zabaletik 3 territik. Ezkerrez Balerdi. Bernaolak atzera. Balerdi, zeitik. 4. kuadrotik Bernaola ondo. Arrimo dutokoa, Bernaola, Balerdi. Bernaolak arrimatu dien pelotari ezin azkarrez jaso baino gehiegi, gora eta 30-17. Eta galukatakoetan egola atzelarietan dago ez da aldea, ez da? Balerdik 6 bat? Lau. Bueno, lau eta erantzun gabeko sakea. Eta Bernaolak gutxiago, Bernaolari galdutako 3 pelota. Lizegaren sakea, Zodamanoz erantzun egoak. Ezkerrez bikaina berriro. Lizegaren pelotaka da, boti boleaz Balerdik eraman. Lizegak atzeratu, boleaz Balerdik eraman. Lizegak txokoan utzi, Balerdik ezin jaso. 21. Eta Lizega ausart eta gaurko protagonista, beha izaten ere ez da? Bai. Tanto oso egin ditu. Sakerikin bat eta jokoan, 14, Iñaki. Eta eman indio. 14, pentsa. Eta dira, eta azkenean pelotari spektakulara da, ez da? Azkenean ezberdina ere bai, ez? Handia da. Abiadura horrek, Urdinek tanto batera garaipenak, horriak bostantora. Hor da Lizega. Bolea zigoa sake erantzun. Lizegak atzeratu. Bolea zigoa. Ezkerrez Lizegak. Errebote dutik boti boleaz Balerdik eraman. Lizega beste aukera bat. Indartsu hori atzera. Boleaz Balerdik. Goia baino barruan. Lizegak. Atzeratu. Boleaz Balerdi txekora bai. Ezkerrez Lizega. Balerdi gutxu eta bukatu da partidua. Azkenengo pelota Balerdi galdu du. 22-17 garaipenan. Gerriko Urdinez aritu direnentzat. Neurketak 37 minutuko iraupena.
partidu polita eta bereziki urdinen aldetik eta bereziki Lizeagar aldetik, Iñaki. Bai, eta beak seguraski, Arantzare atea du. Bera jarraituko duen txapelketarekin. Gaurko partidu irabazita, Iribarriaren ordez sartzen da zuzenean, hori ezakit. Iribarriaren ordez sartzen da eta bera jarraituko du. Arantza atera du eta hoxe. Eta, egia esan, pozik egongo da Lizeaga, ezagit, kanpoan zegoen eta orain barru-barruan. Begira, gauza nola giren. Bueno, protagonisten bila ben sekundatzen duten. Iñaki, eskerrik asko, ikusten balimak eragondo eta bestera Mallorcalean ondo pasatu. Eta zorionak, Gipuzkoako Federazioan lanen ari zeraten guztiei, larun batean, 100 urte Gipuzkoako Federazioak urte guztiari ira hainbat ekintzekin lanean, da oraindik iltzagin eta oraindik iltzenen liburu mardula. Zorionako zio Iñaki zuei eta lehen aritu diren 100 urteetan izan ditugu guztia. Zalantzai gabe, horra lehena hori jende asko ondu da, eta gero hori, Telleria jauna bezala xe, egon beharko gue. Ondo, eskerrik asko. Dagoaz, protagonisten bila. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Zaila izan genuen, hemen Iñau Lizeaga, baina gaur ez bakarrik irabazle, sekuloko partida puska jokatu 22 eta 17, Lizeagak eta Bernaolak, Igo eta Balerdiri zorionak. Bai, eskerrik asko. Bai, esan ez bezala, prebian, asko kostaiz egun, baiek Bernaola eta Irribarriare ikeragarri jokatu zuten, eta gu ezinean, baina, nik esango nuke, partio txukun bat dintzat ingenula, eta ondo bilik ginala bila, baina ezin izan genuen. Eta Irribarria ez dakit lesio baten gatik, hoxe, ni barrua eta oso guztua, eta eskertuta. Eta sekulako partida, lehenengo partean aldea handiak izan dituzue, 6 tantoka ere bai. Gero horreka izan da, 12, 13, 14, 16, 17, eta hortxe utzi dituzue, 22 eta 17, eta zure repertoria inaut gaur ere ikaragarria. Asko egin duzu, atzera asko, txokoan, zabalean, denetatik. Bai, azken batean, irutaka bezala izan duia, ez? 15 ustet aurretik jungeala, eta geho behaiek pelota kanbiatu eta indizkibute, hola, 8-6 bat tanto hola segidan, behaiek oso ondo, oso tanto horiak, eta bai, eta geho gartu gure pelota berriz, eta txukun, esan dezun bezala, hemen nahi asko besatez jaten leheno, eta hemen rebotea gotzak, eta gaur hoi saiatu gara, hoi nahiko ondo. Balerdik asko eraman du, Balerdik asko eraman, eta asko gokatu, boleaz eta gantxoz, eta oso ondo defensan da asko. Eta garaipen egin guztua, etxea. Komentatzen Balerdik gaur bezala gutxita joko zituela iberze bolea. Lan asko eman diozu? Bai, lan asko, bai. Guke hor zabaletan da txoakeiak eta alde bat eutzita atzea saiatu da ematen. Eta bai, Balerdi bole asko, son asko eta defensa hundila. Lehenengo irabazi duzu hori importantena. Ez da nahikoa, urrengoan margena ere badokazue pixka batekoa, urrengoan 18 egin behar dira, baina beti lehenengo irabaztea beste konfiantza bat ematen du. Bai, lehenbiziko irazita biharrengoak ore zea gehiokin etortzea, lehenbiziko irazita eta gusto gehiokin da gogo gehiokin. Eta biharrengo parejare Rekalde eta Apeste egiteu, eta hori oso gorra hemen ez da bihunik ez errez, hemen dena gorra. Osake, hurra! Zorionak. Eskerrik asko. Mañarikoa sekundatzen digun.
Aingeru, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, lehen gunean previa, Ekirekin, gaur ja torneoa, Lizegarekin, lehengokoan garaipena, gaur ere garaipena, gustora. Bai, aurrekoan Ekigaz gustora amaitu nahi bai, partio ona bota genduen eta gaur be partio gogorra bai. Margena izan duzu, lehenengo partean ematen zuen ondo jamartzinetela, baina gero igoak ere asko asmatu du, balerdik asko defenditu, 6 tantoz irabazen egon, baina berdinketak hortxe 12, 13, 16, 17. Bai, lehenengotan eukin dugu bentajatxo hori, horren mozko apur bat aixi hartzeko tranquilidade hori apurtxo puntotxo bat, baina momentu baten hor urbilut eta paso egin dozkue, baina bueno, lortu gu buelte moti eta posik. Einautek esaten zian, gozada bada, Bernalarekin jokatzea. Bueno, gozada, nigaz partidu ez da irabaziko, partidu aurren egoten da, eta berak baki. Bueno, zure gustora berarekin. Ni be oso gustora, einautetan nik erlazio hona dugu eta oso gustora beragaz. Bueno, urrengorako, 18 tanto egin behar, finaletan egoteko, baina zu beti bezala irabaztera. Bai, guk irabazte urtengo gara, nahiz eta kaso pototiko honek galdu harren irabazte urtengo gara eta alba da lehenengo postuen geratzen. Eskerrik asko eta zorionak Aingeru. Bale, zuei. Bueno, hauxe, gaurko gure emankizuna, eskerrik asko hor izan zeraten guztiei. Eta bihar gustoko bagaitu zuen, amik izango gara. Bihar arratsaldeko 7 gutxi, 8 ingurumari hortan, hemen izango gara eta biharko partiduak, bihar. Gaurkoz, eskerrik asko guztiei eta arratsalde on.